Bilduk proposamen bat aurkeztu du datorren martxoaren hogeita sortxiko udal osoko bilkurarako. Zeinean, Bilboko udal batzarrari eskatzen dion bere sostengua eman diesaiela iriko merkatari txikiei eta langileei. Eta ondorioz, merkataritzarako saspi jaiegun finkatzen zituen otzaiaren hogeita iruko udal akordea balio betuz joan den martxoaren amaikaren manifestazio jendetsuarekin argi geratu da, merkataritzan jaiegunetan irekitzea inpozatzeko PNV, PP eta PESEK eginduten saioak arbu sozial handia duela. Gutxitan gai batek hainbeste adostasun sortu du. Sindikatu guztiek, salbuespenik gabe, merkatari elkarteek, hausuetako merkatari txikiek, langileek eta kontsumitzaileek milaka lagunekin batera, EAJ, ek eta PSEk hartutako akordiari beraien desadoztasuna erakutsi zioten. Joan den igandeko manifestazioan egon ginenok, langileek atxedenarako eskubida duten eta lana familiaren bizitzarekin konsiliatzeko eskubidea duten gizarte eredua aldarrikatzen dugu. Baita ere, merkatari txikiek kate handiekiko berdintasun egoeran lehiatu dezaketen tokia eta kontsumoan oinarrituta bakarrik ez dagoen aiziako eredu bat. Gehiengo sozialak defendatzen duen hiri eta gizarte ereduaren aurrean, PNV, PP eta psd eredua daukagu, hiru alderdi hauek kontsumo guztia, kate, komertzialek eta merkatalgune handiek bereganatzen duten kontsumo eta hiri ereduaren aldeko apustua egin dute. Non merkatari txikiek tokirik ez duten merkatalgune handiekin leian sartu ezin direlako, non enplegua zapusten den eta langileen lan bandlintza prekarizatzen diren oraindik gehiago bildutik jai egunetan irekitzea salmentak handitzea ez dakarrela esaten dugu berriz ere. Salmentak bakarrik jai egunetara mugitzen direlako eta enplegu gehiagorik ez dela sortzen. Ordea, enplegua zuntzituko da merkatari txikien artean, itxi egingo dute, eta kate komertxaletan diarduten langileen lan baldintzak prekarizatuko dira gehiago hauek ez dira uste utzak. jada da jaiegunetan irekitzen diren hirietan gertatzen ari da ari dena baizik. Merkataritza txikiaren suntziketa eta enplego suntziketa. Krisiaren aitzakiarekin PP eta PSren laguntzarekin EAJak hiriaren liberesazio prozesuaren hasiera emandu. Orain merkataritzaren sektoreari egokitu zaio merkatalgune handiei mesede egiteko helburu bakarraz. Oraindik jendartearen sektore handi batek jaiegunetan irekitzea arguiatu arren, EAJak akordio hau babesten jarraitzen du eta iritarren zein merkataritza txikiaren beharrekin bat ez datorren lege bateri eusten dio. Bildutik hau galdetzen diogu azkuna alkateari noren mesederako agintzen du? Bilbon bizi garen erritarren txako edo enpresari batzuen txako. Zergaitik gutxi batzuen interes pribatuak jarraitzen ditu babesten gehiengo sozialeren nahiak alde batera utziz? Horregaitik EAJ-ari eta azkuna alkateari eskatzen diegu benetan Bilboko merkataritza bultzatu nahi badute, joan den igandean manifestatu ziren pertsonak entzun diesaietela. Eskatzen diogu atzera egin desala, rektifikar ez desabioz, eta baleogabetu desala, otzaiaren hogeta iruan elkarte eta merkatari zein langilekin itxegin gabe adostu zen akordioa. Bildutik uste dugulako udaleko osoko bilkura jendartearen gehiengoaren nahietatik at ezin daitekeela egon eta jendarte honek jaiegunetan merkataritzaren zabaltzea nahi eta behar ez duela. Bueno. Zizu bueno. akurri alguna eta pregunta, Ana está encantada de responder. Del <laughs> bueno, eh, eskerrik asko,